Oroar, bertsolariei beti eskatzen diegu iritzi finko bat eta sendo bat eukitzeko, gai askori buruz jakiteko, eta iruditzen zait bertso txapelketan entzule askok eta ikusle askok lupa hori are gehiago zumeatzen degula. Ba, plazan, agian lerratu ezen bertsolariren bati eskatzen diogu busti dadin txapelketako gai batzuekin. Edo agian kausa jakin batzuekin batu ezen bertsolari horri eskatzen diogu txapelketako saioetan eukidezan iritzi, sendo bat. Egia da, estetikari eta bertsoerari asko begiratzen zaiola, baina geroz eta gehiago ez ote diogun edukiari ere begiratzen, iruditzen zait inguruari begiratuta. Baina bueno, nien naiz epailea, enaiz bertso eskoletatik pasa eta aitortzen dut puntuak eta asmatzera jolasten saiatze baldin banaiz ere askotan ez dudala asmatzen. Akaso estetikari eta bertxokeraren formari buruz hainbeste ba ez dakidalako. Baina banaizena da bertso ikusentzule feminista bat. Plazan bertsoak entzutea gustatzen zaizkiona, aretoetan ere bai, eta txapelketa bertatik bertara segitzen ari dena. Horregatik poztena ez, final aurrekoetara 19 parte hartzaileetatik 10 emakume izan direla pasa direnak ba jakitea. Orduan, oraingoz, ba oraingoz esan dezakegu bere bidea egiten ari direla, ba hainbat urte atzera eginda ikusi dezakegun bezala ba emakume bertsolari hoien lehenbiziko hazi horiek ereiten ari direla. Oraingoz diot, ezakigulako hemendik aurrera final aurrekoetan zer izango dugun. Baina gehiago jakin nahi baldin baduzue eta nire begira da ba, guztion artean partekatu nahi baldin baduzue segi ezazue titularra astelenero berria puntu eusen. Maider Galardik betaurreko moreekin final aurrekoari jarritako titulua urriaren 24tik aurrera txapelpekoak saioan.